Bale, arratsaldeon guztioi, mi esker etortzeagatik eta, gaurko hitzaldia ikusten duzuen moduan, izenburua dauka elkarrakabatu nahi izatera iristea, landa munduko indarkeria erdiaroan, 10 eta 11. mendeak. Izenburu honekin nik azpimarratu nahiko dut indarkeria mota zehatz baten azterketa, ze, landa munduko indarkeriaz hitz egiten dudanean, azpimarratu nahi dut ez dela erdi aroko nobleziak edo zaldunek gauzaturiko indarkeria, baizik eta indarkeria mota zehatz bat, hau da, landa munduan gauzatzen dena ez bakarrik, hirietatik kanpo edo landan gauzatzen delako, baizik eta baliabide hauek eta giro hauetan bizi diren eta bertan ekoizten duten pertsonek gauzaturiko biolentziaz ari naizela esan nahi dut. Hau da, nekazalgoak gauzaturikoa edo beraiek parte hartzen duten biolentzia mota. Hasi baino lehen erdiaroaz gustatuko litzateke pixka bat indarkeriari buruz hitz egitea gizartearen baitan. Ze badago, edo nik uste, gure gizartean daukagun indarkerien ikuspegia oso baldintzatuta dago gure gizartearen indarkeriaren edo indarraren erabilera bere monopolio izatera pasatzen da, estatuaren monopolia da. Hau da, indarkeria estatuaren erakunde armatuek erabil dezakete, hau da, segurtasun indarrek, armadak eta abar, eta bakarrik hauek daukate indarkeria erabiltzeko zilegitasuna, bai? Eta beraz, hemendik kanpo gauzatzen den indarkeria mota guztia, gizartearen ordenaren aurkako gauza bat bezala ulertzen da, bai? Honek eragiten du antropologo asko indarkeriaren desozializazioa bezala deitu izan duten, hau da, ulertzea indarkeria dela gizartetik kanpo dagoen gauza bat, estatuaren kontrolpetik kanpo dagoenean, bai? Baina esan bezala, hau gizarte liberaletan gertatzen den gauza bat da, edo kontzepzio bat da, ze gizarte tradizional guztietan violentzia gizartearen baitako baliabide bezala ulertu beharra daukagu, bai? Eta gizartearen funtzionamenduaren berezkoa dena. Zentzu horretan, kontutan definitu edo ulertu dezakegu violentzia giza ekintza kontrolatzeko baliabide bat bezala, baliabide kultural eta sozial bezala definitu izan dute antropologo asko, baina, azken finean muturreko baliabide bat, baina bai gizartearen funtzionamenduaren berezkoa dena, ez bertatik kanpo dagoena. Eta azken finean elkarren menpeko diren estratuen bereizitako gizarte guztietan edo klase arteko gizarte guztietan tentsio kroniko eta etengabe bat dago talde edo estratu hauen artean, eta azken finean violentziaren bitartez estratu edo klase hauen arteko indar harremanak etengabe doitzen eta egokitzeko bidea da indarkeria, bai? Orduan, azken finean honek guztiak bat dator azpimarratzera, perspektiba honetatik gizarte tradizionaletan indarkeria ez dela gizartetik kanpo edo gizartetik kanpo ulertu behar den gauza bat baizik eta kontrakoa. Eta honela, hurbiltzen gara edo hurbildu gaitezke erdiarora, bai? Baina hala ere, azpimarratu nahiko nuke ere bai, sarrera moduan, nola indarkeria erdiaroan pertsibitzeko edo kontzebitzeko modua ere bai oso zehatza izan dela, batez ere, indarkeria noblezia eta saldunek monopolizaturiko gauza bat bezala ulertu izan delako, bai? Azken finean gizatalde hauek zeukaten indarra erabiltzeko eskumena, beraien menperakuntza gauzatzeko eta beraien gizarte maila betikotzeko bide bezala. Eta beraz, beraien menpe zeuden gizataldeek hori pairatzen zuten, eta nagusiki nekazalgoa. Orduan, ze gertatzen da, nekazariek violentziara jotzen zutenean, nagusiki ikusten dela edo ulertu izan dela gauza anekdotiko bat bezala,
azken finean, ulertu izan da, gizarte nekazalgoak ez zeukala violentzia erabiltzeko ahalmena edo ez bezain beste gizarte taldeek bezala, eta azken finean hori gauza anekdotiko bat bezala, jaunen aurka erabiltzen zutenean indarkeria edo beraien artean, eta edo beste kasutan ere bai, landa munduaren basakeriaren adierazle bezala ere bai ikusi izan da. Bai? Claro, kondutan hartu beharra daukagu, boteretik bertatik, hau da, Erdi Aroko botereetatik sortutako diskurtsoa. Azken finean, hori ere bai lotuta dago Erdi Aroko gizartean nolabait gizatalde bakoitzari eman izan zitzaion funtzioari lotuta izan dago, lotuta dago violentziaren ikuspuntua. Azken finean, Adalberon Laongo apezpikuak azpimarratu zuen moduan, gizartea 3 taldeetan antolatuta egon beharra dago, eta bakoitzak funtzio zehatz bat dauka, gizartearen funtzionamendu ona bermatu ahal izateko. Eta horiek dira oratoresak, edo elizgizonak, belatoresak edo noblezia edo borrokalariak, eta gero laboratores edo langileak edo nekazalgoa. Azken finean, elizgizonak otoitz egin behar dute beste 2 taldeen arimen salbazioa bermatzeko, belatoresak arduratu behar dira beste 2 gizarte taldeak defendatzeaz, eta nekazariak besteentzako lan egiteaz, azken finean, ez? Orduan, claro, violentziaren ikuspuntu hau oso lotuta dago gizartea boteretik sorturiko diskurtso edo ideologia honekin, baina esan bezala, beraien menderakuntza soziala zilegiztatzeko eta beste taldek erabiltzen zutenean hori salatzeko eta kasu honetan zilegitasuna ukatzeko. Hori kontutan izan da, nire helburua gaur izango da, aztertzea nekazari gauzaturiko violentzia eta honi zentzu bat ematen saiatzea ez kontu anekdotiko bat bezala, baizik eta gizartearen funtzionamendutik bertatik, bai? Eta horretarako, testuinguru zehatz bat aztertuko dut gaur, eta hori izango da, Iberar penintsularen iparraldeko, erdialdeko lurraldeak, eta 10 eta 11 mendeetan zehazki. Bai, hau da, nik nire ikerketan aztertu izan ditudan eskualdeak, hemen ekarri dut mapa bat, 1032 urtekoa, baina, pixka bat idei bat egiten laguntzen digu, zeintzuk izango diren lurraldeak, zeintzuk izango diren aztertuko ditudan lurraldeak, bai, edo itzingo ditudanak, ikusten den, bai. Gutxi gora bera, nire ikerketak edo hemen jorratuko ditudan eskualdeak hartuko lituzkete Iruñeko erresuma, bai, eta Gaztelako konderria, bai, gutxi gora bera eremu hau izango litzateke, iparraldeko eremu hauek ez ditut aztertu, baina, bai, gutxi gora bera Gaztelako konderriaren gehiengoa, Iruñeko erresuma eta, tartean Errioxa. Claro, eskualde hauetaz hitz egiteko eta kronologia zehatz hauek ere bai ulertzeko, gustatuko litzaidake 2 idei nagusi azpimarratzea, ez naiz hauetan asko sartuko, azken finean bakoitzak emango luke hitzaldi oso baterako, baina, uste dut garrantzitsuak direla pixka bat testu inguratzeko gero aztertuko ditudan kasuak, bai? Lehenik eta behin azpimarratu nahiko nuke garai honetan gauzatzen dela habitataren egonkortze prozesu bat, bai? Hau da, aurreko mendeetan, Europa mendebalde osoak nekazal hazkunde prozesu bat bizi izan du, eta horren ondorio izan da habitataren egonkortze prozesu bat, eta herrixka sare baten finkatzea, bai? Kronologiari dagokionez, hasiera batean finkatze honi, herrixkasare finkatze honi, ematen zitzaion kronologia 9-10 mendeak izan dira, baina, batez ere azkeneko urteetan arkeologiaren ekarpenei esker, hau askoz gehiago atzeratu dugu. Baina, esan bezala ez naiz honetan askoz sartu nahi, baizik eta kontutan hartzea batez ere, garai honetan, herrixken sare batek definitzen duela habitata edo landamunduko habitata eta batez ere habitata, bai? Eta hori, landamunduan. Eta gero bestetik gizarte feudalaren testu inguruan kokatu behar garela, bai?
eliz erakundeek, hau da, monastegiek eta katedralek, eta beste aldetik noblezia laikoak lur jabego handiak sortuko ditu garai honetan, eta erreinuko leku ezberdinetan zehar eskubideak eta ondasunak pilatu. Horrek ere bai eragingo duena izango da ekoizpen bideen gaineko kontrola, hori botereek edo gizartearen agintariek pixkanaka berenganatuko dutena, eta prozesu honekin batera emango den izango da nekazalgoaren egoeraren okertze orokortu bat, bai? Azken finean, nekazariek pixkanaka galduko dute beraien lurren gaineko jabetza, eta batez ere hauek landuko dituzten lurrak izango dira beste pertsona batenak, hain zuzen ere agintari hoienak, bai? Beste jaun baten lurrak. Eta lur hoiek lantzearen truke, errenta eta lan zerbitzu batzuk eman beharko dituzte. Orokorrean, izango da, garai honetako gizartearen ezaugarriak, bai? Eta gero pixka bat ere bai azpimarratzea zeintzuk diren gure iturriak, bai? Era berean agintariek ekoiztutako dokumentazioaz mintzatu behar gara, eta azken finean, esan dudan bezala, beraien jabegoaren zabalpen prozesu baten ondorio izango dira iturri guzti hauek, eta lorturiko jabetza eta eskubide horien berri ematen dizkigutenak, bai? Beraz, azken finean landa munduko errealitatera hurbiltzen gara boterearen ikuspuntutik, eta hori oso garrantzitsua da kontutan hartzea, ze agirietan eta dokumentazioan boterearen interesak, diskurtsoa, ideologia eta abar isladatuta aurkituko ditugu, bai? Claro, kontserbatu zaizkigun iturriak badira eliz erakundek sorturikoak, hau da monastegiek eta katedralek nagusiki, bai? Hauek beraien artxiboetan gorde, ekoiztu eta kontserbatu izan dituzten agiriak, noski, tengabe hori ari naiz iturri datziei buruz, ze, niz naiz arkeologiaz aritzen, baina, besterik gabe hori kontutan edukitza batez ere zeintzuk izango diren gure iturri motak, eta esan bezala hori eliz erakundeek ekoiztutakoak, gehienak kopiak dira, oso original gutxi iritsi zaizkigu, eta kodizetan kopiatu, eta eliz gizonek kodizetan kopiatu izan zituztenak, kartularioak deitzen zaienak, bai? Hemen bi adibide ditut, alde batetik, Leireko monastegiaren bezerro antigoa, eta Kardeinako bezerro gotikoa. Zeintzuk dira kodize hauetan topatu ditzazkegun agirimotak, batez ere doaintzak eta salerosketak, baina baita ere gatazkak aurkitu ditzazkegu, bai, hemen dokumentatuta, eta horiek dira gure interesetarako interesgarrienak diren agirimotak. Eta kasuetan sartu aurretik, hemen mapa honetan jarri ditu zeintzuk diren eskualde hau aztertzeko ditugun, aztertu ditzazkegun monastegi desberdinetako dokumentazioa, eta, gero aipatuko dituenak, esate baterako Nafarroako erresuman, Iruñeko erresuman azpimarratu dezakegu Leireko monastegia, Aragoien San Juan de la Peña, Rioxan Don Emiliaga edo San Millan, eta, Oñak Kardeinetako Barrubias Gaztelan. Hori esan da, guazen aztertzera kasu batzuk gure problematika honi heltzeko, bai? Leireko monastegiaren inguruan herrixka ezberdinen biztanleen arteko gatazka baten berri daukagu 9. mendearen amaieran gertatu zena. Gatazka honetan, Lerda eta Ñues alde batetik eta Filera bestetik borrokatu ziren edo, bai? Gaur egun, leku hauek desagertuak daude, baina gutxi gora bera ezagutzen dugu bere kokalekua zein zen, bai? Hemen ditugu, gutxi gora beraz, non kokatuta dauden, hemen Leire monastegia bera aurkitzen dugu, hemen Zangotza dago. Claro, hemen mapa sateliteko argazki bat jarri dizuet, eta gaur egun oso desberdina da paisaia garai horretan izango zelarekin konparatzen baldin badugu. Nagusiki, jarri dizuet beste mapa hau, bizka bat zarragoa dena, baina, 20. mendearen hasierakoa da, baina, gutxienez ez dugu ikusten Lesako urtegia, eta hobeto ikusten dugu Onseia ibaia, eta abar. Bizka bat, kontutan edukitzeko paisaia eta inguru giroa oso desberdinez zela gaur egungoarekin alderatuta, bai? Agiriak gatazka honi buruz hau esaten du. Hain gatazka handiak izaten zituzten Filerako biztanleek, Lerdakoekin eta Ñuesekoekin, ezen elkar akabatu nahi izateraino iristen ziren.
gatazka gehiagorik haien artean eduki ez ezaten, mugak ezarri nituen egun hartatik aurrera Lerdako eta Añueseko biztanleek gatazkarik ez pleiturik izan ez dezaten filerakoekin ez besterekin. Hemen hitz egiten ari dena erregea da, Iruñeko Erresumako erregea, Gartzea Enekoitz, zeinak Lerda eta Añues Leireko monastegiari eman zizkion. Bai, eta berak esaten du, gatazka honi amaiera emateko, Lerda eta Añuesen mugak finkatu zituela. Bai? Claro, muga hoien bitartez jakin dezakegu zeintzuk izan ziren gatazka bortitzoiek, agiriak aipatzen dituen gatazka bortitzoiek eragin zituzten esparruak. Bai? Eta bueno, pixka bat egin dezakegu muga hoien berreraikuntza bat, eta hemen jarri dizkizuet, hain zuzen ere Lerdak eta Añuesek filerarekin batera, filerarekin elkarbanatzen zituzten mugak. Bai? Eta horrekin, ikus dezakegu batez ere gatazka eman zela Onseia ibaiaren inguruko lautada eman korrauen inguruan, eta gero hemendik goiko aldean badaudere bai terraza batzuk, eta kokatu dezakegu pixka bat gatazka esparru hauen inguruan. Bai? Claro, honek eramaten gaitu hain zuzen ere leku hauetako biztanleek beraien eguneroko bizitzan ustiatzen zituzten espazioak definitzera. Eta aldi berean, pixka bat, herriska baten lurraldeak zer osatzen duen geure buruari galdetzera, bai? Azken finean, hemen Gasteizeko berreraikuntza bat daukat, baina, lagun herria da pixka bat herriska baten paisaia edo ikusteko, ze, herriska hauek, etxe bizitza eta gainerako egiturekin batera, aletegiak, siloak, ukuiluak eta abar, eta landarako lurrekin batera, inguruko mendiak, basoak eta bazkarako lurrek ere bai osatzen zuten paisaia, bai? Claro, eta kontutan hartu barra daukagu, eremu hauek, hau da basoak, mendiak, bazkalurrak, apropiazio individualetik kanpo zeuden esparruak zirela. Hau pizka bat abstraktuan hitz egitea da, baina kontutan hartu barra daukagu gure gizartearen jabetzaren zentzuak ez daukala inongo zentzurik edo, ez daukala lekurik garaionetako gizarteaz hitz egiteko, eta are gutxiago lurraren inguruan sortzen diren harremanei dagokionez. Ze basoak eta mendiak kolektiboki ustiatzen eta kolektiboki gestionatzen ziren esparruak ziren, bai? Eta esan dudan bezala, ezin zituen familia bakar batek modu individual batean edo modu iraunkor batean berenganatu, baizik eta hori gestio kolektiboaren esparruak ziren, bai? Hemen, ikusten dugu pixka bate hori eremu, bakoitzari zegokione, etxe bizitza bakoitzaren inguruko eremua, baina hori, bertatik kanpo inguruko esparru horiek daude kolektiboak zirenak, eta jarduera mota ezberdinak jaso zitzazketenak. Esate baterako, basoak eta mendiak izan zitezkeen landarako esparruak, bai? Hauek, luberritu ziren modu desberdinen bitartez, eta bertan laborantzara zuzenduriko esparruak bihurtu ziren edo gauzatu ziren, bai? Esate baterako, luberritze sakon bat eman ez gero, batez ere goldearen bitartez, gero, bertan usta iraunkorragoa jasotzeko aukera zegoen esparru hauetan, bai? Baina, horiek lan hauek eskatzen zuten lurraren lantze sakon bat, eta batzutan ez hain emankorrak ziren lurrak landu behar izana. Eta beste motatako soilketa edo luberritze tekniketara jotzen zen askotan, esate baterako labakitzeak. Hau da, suaren bitartez, hain emankorrak ez ziren lur batzuk prestatzea, basoan edo mendian, eta gero horrek aukera ematen zuen usta batzuk jasotzea edo eskuratzea urte batzutan, gero abandonatzen ziren, eta eskaso urte batzuen ostean berriro lantzen ziren, bai? Gero ere bai, basoan noski kontutan hartu beharra daukagu egurra lortzeko baliabide garrantzitsua zela, bai? Azken finean, zure eta egurra garai honetan daukagun erregai bakarra. Beraz, janaria prozesatzeko, argitzeko,
berotzeko, baliabide oso garrantzitsua zen basoak ematen zuena, bai? Baina baita ere abeltzaintzarako esparru ere bazen, esate baterako txerriak elikatzeko lekurik lekurik nagusiena basoak ziren, batez ere udazkenean pagadi eta ariztietatik eskuratzen ziren eskur eta pagatxak, bai? Pues bueno, esparru hauek, riska baten inguruan kokatu behar ditugunak, basoak eta mendiak, mota hauetako jarduera anitzak jaso alzitzazketen, bai? Eta esan dugun moduan, hau gauzatu alizateko gestio eta ustiaketa kolektibo bat ematen zen, eta, bueno, hori erabilera familiarrak, kolektiboak eta jarduera mota desberdinak txandakatu eta jartzen zituenak, bai? Gure kasura bueltatzen baldin bagara, eta kontutan izan da, gaur egungo paisai oso desberdina dela, hartakoarekin kontutan hartuta, esan dezakegu batez ere, esparru hauek bazidera batez ere, hori esan bezala, Onsella ibaiaren ingurukoak hauek bai, emankorragoak izango ziren bertan laborantzalanak emateko, baina aldiz goialdeko terraza hauetan, batez ere, hori basoarekin eta loturiko jarduerak lotu behar ditugu, batez ere, soilketak gertatuz gero, askoz ere modu txandakakoarekin edo modu temporal batean emango ziren ustiak eta motak. Azken finean, zesan nahi dut honekin, esparru hauetan, esan bezala, gestio kolektiborako esparruak ziren, eta horrekin batera, ezinbestekoa zen baita ere hauen babesa eta hauen kontrola. Eta hain zuzen ere pentsa dezakegu agiriak kontatzen digun gatazka horiek mendi eta baso baliabide hauen zaintza eta kontrolarekin lotuta egongo zela. Modu, esparru hauen gestioaren parte zena eta batez ere, erabilera mota desberdinen gestioarekin egon alziren tentsioek ere bai sortu zitzazketenak, bai? Zainketa lan hauetan sakontzeko beste kasu batera joko dugu orain, bai? Eta kasu hau da Oñako monastegiaren fundazioa. Eta, orain Gaztelara goaz, bai? 2011 urtean Antxo Gartzeak eta Urraka Gaztelako kondeek San Salvador monastegia fundatu zuten Oñako herrixkan, bai? Hemen. Kondeek monastegi sortu berriari ondare handi bat eman zioten, inguruko herrixketan ondasunak eta baitere menpeko nekazariak doaintzan eman zizkioten, baina orokorrean Gaztelako lurraldean, bai? Eta horrekin guztiarekin batera, monastegiaren inguruan, koto zabal bat sortu zuten, hau da, monjeen kontrol zuzenaren azpian egotera pasatu zen esparru bat. Hemen markatu dizudana, ez dakit ondo ikusten den, baina, monastegiaren inguruan, esandakoa, koto edo beraien menpeko esparru zabal bat definitu zuten, inguruko herrixketaz aparte, inguruko mendiak, basoak, aranak eta barneratzen zituena, bai? Klaro, hau gertatu zenean inguruko herrixkek esparru hauek lantzen zituzten eta esparru hauen gaineko eskubideak zituzten. Orduan, nola gauzatu zen edo nola eman zen esparru honen sorrera, bai, monastegiaren sorrearekin batera. Zalantzarik gabe, hau gertatu zen inguruko biztanleen negoziazioaren bitartez eta batez ere tokian tokiko eliteekin negoziatu behar izan zuten kondeek, bai? Negoziazio honetan, badakigu Oña inguruko infanzoiak edo aitonen semeek parte hartu zutela. Hau da, nekazal komunitate hauen barnean goreneko maila soziala zeukaten kideak. Infanzoi edo aitunen seme hauek ez ziren nobleak, baizik eta komunitate hauetako kideak, baina bai esan bezala goreneko estatus sozial bat edukiko zutena eta buruzagitza eta bitartekaritza funtzioak betetzen zituztenak. Oñako agiri batek negoziazio hauen berri ematen digu eta kotoaren sorrearekin batera aitonen semeek onarturiko konpromezuei buruz hitz egiten digu. Honela dio, gu aitonen seme guztiok, Oñaren inguruan gaudenok, akordio honetara iristen gara zurekin, Antxo kondarekin eta zure mazte Urraka kondesarekin. Ezen termino horien barnean, gutariko inork ez duen aurrerantzean gizonik harrapatuko, ez hilko, ez bere abereak, edo tresnak konfiskatuko.
Hau da, aitonen semeek esaten dutena da, ordura arte beraiek egiten zituzten zaintza eta kontrol jarduerak egiteari utziko ziotela. Eta haien lekua oinako monastegiak eta bere zaindariak hartzera pasako luke, bai? Beraz, mendiaren ustiaketan monjeen kontrolpera pasatzen zen moduan, defentsa eta zainketa lanak ere bere kontrolpera pasatu ziren lehengo tokian tokiko elite hauek gauzatzen zituztenak, bai? Monastegiaren sorrearen bitartez, modu autonomoan nekazal komunitateek antolatzen zuten defentsa jardueren berri daukagu. Hau da, kanpoko boteren interbentziorik gabe gauzatzen zen ekintza bat, bai? Eta hauen helburua mendiaren antolakuntzaren ondorio ziren erabilera eskubideak betearaztea eta kanpotarren ekintza mugatzea ziren. Honek praktika ezberdinak biltzen ditu eta hemen aipatzen dira. Hau da, animalien harrapaketatik eskubiderik gabe sartzen ziren pertsonen erailketara. 11. mendeko beste testigantzen bitarte sakondu dezakegu mendien defentsa ekintza hauetan. Herrisken arteko gatazkek erakusten duten, herriska ezberdinetako biztanleek mendien edo bazka lurren ustiaketa eta gestioa partekatzen zutenean, berdin jardun behar zutela defentsa lanei dagokionez. Hau da, herriska guztiek parte hartuz behar zuten bietan. Bai? Hau da, bai mendiaren ustiaketan eta baita ere defentsa eta zaintza lanetan. Bai? Praktika hauei iturriek guardia edo apellido izena ematen diete. Apellido latinezko apelere hitzetik dator, eta honek deitu esan nahi du. Hau da, kanpoko mehatxoen aurrean auzokideak bildu eta elkarrekin lurraldearen defentsara joateko deialdia zen apellidoa. Bai? Eta, klaro, horrek eskatzen du aurretiaz ere bai zaintza lan batzuk antolatzea. Esan dudan bezala, mendiaren antolaketarekin batera, mendiaren ustiaketarekin batera ematen zirenak. Bai? Hemen, kasu bat daukagu, San Milenetik gertu, ez dakit ondo ikusten den, baina bueno, hemen Logroño dago, beraz, Errioxan ari gara, hau demandako mendizerra da, eta hori, hau, Najerillako arana da. Bueno, Tobia ibaiaren aran honetan, Tobia, Kolia eta Matuteko herrisketako biztanleek ustiatzen zuten, aran hau, eta 3 herriska hauek arduratzen ziren bertan guardia edo zainketa lanak burutzeaz. Aldi berean, mendiak eta bazkalurrak ustiatzen zituzten heinean. Beste adibide bat, hau Burgos ingurukoa da, eta hemen badaukagu Orbaneja izeneko aran txiki bat, hartzen duena Pikos ibaiaren goiko tramo hau, eta Atapuerkako mendizerra txiki hau, baina hori ikusten duzen bezala oso aran txikia da, baina ere hemen dauden 5 herriska hauek, Orbaneja de Pikos, Quintanilla, Cardeñuela, Villalbal eta Villallano, arduratzen ziren ere bai esparru hauen defentsaz eta zainketa lanaz, eta kanpoko mehatxuen aurrean, apellidoa deituz gero, 5 hauek parte hartzen zuten, mendiaren eta basoen defentsan. Hau, hurbilagoa da, ze hau Araba inguruko, Araban bukatzen da, Gaubea arana da, zuzen ere, eta kasu honetan, Berbea eta Barrioko biztanleak dira mendi hauen defentsaz arduratzen zirenak, bai? Aranaren, beikaldeko herriska hauek parte hartzen zuten inguruko mendien ustiaketan, baina batez ere hauek justo mendiaren sarreran kokatzen direnak, baziren mendi hauen ustiaketaz eta mendi hauen kontrolaz arduratzen zirenak, bai? Eta honekin guztiarekin ikusten duguna da, lurraren ustiaketarekin lotutan, zaintza eta kontrol lan batzuk ere bai gauzatzen zirela nekazal komunitateetan modu autonomoan ere bai antolatzen zirenak. Halako praktikek eragin zitzaketen gatazka bortitzei buruzko berriak ere aurkitzen ditugu iturrietan. Esate baterako animalien harrapaketen ondorio. 1978 urtean, Gartzea Fernandezek, Gaztelako kondeak, Kobarrubieseko monastegia sortu zuen. Honek monastegi berria ondare zabal batekin hornitu zuen, konderri osoan herriskak monastegiak eta ondasunak eskainiz. Urte batzuen ostean, Oñako monastegiarekin bere semeak egingo zuen moduan, ikusi dugun bezala.
Kondeak Kobarrubiesi eskubide ezberdinak eskaini zizkion. Hoien artean, agiriak honako hau esaten du monastegiaren menpeko herrisketako edo monastegietako biztanleei dagokionez. Herriska horietako biztanleak zein monastegietakoek, hau da, monastegiaren menpeko diren herrisketako eta monastegietako biztanleek, beste herrisketara animaliak harrapatzera lantzekin, eskutuekin edo harriekin joaterakoan gatazka bat lehertuz gero, ez dute isunik ordainduko zauriengatik edo erailketengatik. Bueno, isun horiena alde batera utzita, testigantza hau oso adierazgarria da, ze abeltzaintzaren inguruan sortu ziren gatazken berri ematen digu, eta zehazki esaten du alako gatazkak sortzen baldin baziren, eta pleituren bat sortzuz gero, isunak ordaindu behar baldin, isunak ordaintzea eskatzen baldin bazen, monastegien menpekoak ez zituztela ordainduko, baina batez ere azpimarragarria da, mobilizazio antolatu eta armatuen berri ematen digutenak, nahiz eta, ez diren oso beraien armak edo, ez diren oso sofistikatuak, baina, ikusten dugu bai, alakoak gertatzen zirela, bai. Eta, hildo honetatik jarraituz, kasurik argiena Kastrojerizeko forua daukagu 1974 urtean, Gartzea Fernandezek emandakoa. Foruak bertako biztanleria jardun militarraren arabera defendatzen du, hau da, zaldun eta oinezkoen artean. Zaldunen estatusa aitonen semen parekoa zen, eta oinezkoa gainerako biztanleak izango ziren, bai? Biek osatzen dute tokiko milizia, eta biek parte hartu behar zuten, hau da, zaldunek eta oinezkoek, beraien abeltzaintza eskubideen defentsan. Eta foruak honela dio, bai? Kanpotarrek Kastrojerizeko abereak harrapatuz gero, zaldunak eta oinezkoak bildu daitezela eta haien bila joan, konden zein beste agintarien herriskak erasotuz, haiei kendurikoa berreskuratu arte. Azken finean, foruak esaten digu, beraien animaliei bazka egiteko eskubideak ukatuz gero eta beraien animaliak konfiskatuz gero, beraiek eskumena zeukatela bertara konfiskatu zizkieten pertsonen gana eta horiek indarraren bitartez berreskuratzeko. Eta are gehiago, foruak hainbat berri biltzen ditu harrapaturiko animaliak berreskuratzeko Kastrojerizeko biztanleek egindako ekintzei buruz. Esate baterako. Batek esaten du egun haietan, hau da, uste dut bai, hau Antxo Nagusiaren garaikoa dela, beraz, hor daukagu kronologia, egun haietan, Diego Pérez etorri eta gure abereak, hau da, Kastrojerizekoak, konfiskatu zizkigun eta Bilasilosera eraman, bai? Hemen daukagu Kastrojeriz eta Bilasilos hemen ondoan. Haren atzetik joan ginen eta herriskaura suntxitu genuen. Bertan 15 gizon erail eta kalte handia eragin. Horrela gure animaliak indarrez berreskuratuz. Beste berri batek dio, garai hartan, kasu honetan Alfontso Zigarrenaren garaian, Urraka printzesaren merinoa etorri zen, gure animaliak eraman zituen, eta Bizmalon printzesak zuen jauregian gorde. Hemen dago Bizmalon. Haren atzetik joan ginen, herriska eta jauregia suntxitu, eta ahal izan genuen beste ardo edan, eta edan ezin izan genuena lurretik botaz. Claro, kasu hau egia pixkat berezia dela, ze Kastrojeriz Gaztelako konderriaren barnean herriska garrantzitsu bat zelako. Hala ere, auzokoek buruturiko erasoak bazka lurren ustiaketaren gaineko kontrolaren adierazle dira, eta baita ere beraien eragin esparruan zeuden herrisken menderakuntzarenak, bai? Eta ikusten dugu bezala ere bai, hemen menderakuntza simbolikoa ere bai aipatzen da batez ere hori, ez? Ardoaren, ardoarekin loturiko ekintza hauetan, edan zuten guztia, izan zuten edan zutela eta gainontzekoa bota zuten beraiek beste inork ez edateko, bai, azken finean hori menderakuntza simboliko bat ere bai adierazi nahi duena, baina azken finean azpimarragarriena da nola violentziaren bitartez lurraldearen ustiaketaren gaineko herrisken arteko harreman hierarkiko baten adierazle ere badela, lurraldearen ustiaketaren gainean sorturiko harreman hierarkiko baten adierazle, bai? Eta bueno, ja honekin amaituz, adibide desberdin hauen bitartez azpimarratu nahi izan dudana da 10 eta 11 mendetako iturriek
erakusten digutela landa munduko violentzia ez dela zerbait anekdotiko edo ez zela zerbait anekdotiko bat izan. Baizik eta praktika multzo jakin batetaz hitz egin dezakegu, mendi eta basoen ustiaketari loturik dagoena, beraz landa munduko gizartearen funtzionamenduari lotuta dagoena, eta azken finean nekazal komunitateek beraien lurraldearen ustiaketari eta gestioari lotuta dagoena, eta kontrol eta defentsa ekintza autonomoa ere badela. Lurraldearen ustiaketarekin batera gauzatzen dena, bai? Eta kontutan hartu beharra daukagu azken finean baliabide hauek garaiko jendearen biziraupenerako ezinbestekoak zirela, eta beraz, lurralde esparru hauen kontrola eta defentsa gauzatzea ere bai ezinbestekoa zen. Eta horrek justifikatuko luke edo azalduko duke zergatik gauzatzen ziren zaintza eta kontrol jarduera hauek, bai? Eta besterik gabe, mila esker zuen arretagatik, eta espero dut astunegia gertatu ez izana. Bai, bueno, eskerrik asko, Aitor. Orain norbaitek galdera bat badauka edo bat baino gehiago baldin baitu. Jolanden? Bai, bueno, jende animatzen den bitartean, nik pare bat gauza punta ditutze badauka sin más, kuriosidade dutetik, eta agian dauden iturriekin ezin dira hauek eratzen, komentatu duzu nekazarien violentzian kontua eta guzti ditena, baina iturri horiekin jakin dezakegu zehazki nola ematen den violentzia hori, hau da, ekintza violento horiek ze montakoak ziren, ze hori lakoak aipatu dituzu eta hori apellidoan bitartez antolatzen zirela eta guzti ditena, baina jakin dezakegu agian ezin da jakin iturri horien arabera, hori. Batez ere, ekintza horiek baita ere, posiblea baden jakitea, baina aparte ea ze antolakuntza maila daukaten edo normalen beti den bat-batekoa, hori, eraso bat dago eta orduan bat-batean antolatzen den hori defentsa edo kontrako edo erasoak bat-batean antolatzen dira, ez dakit, jakin dezakegu hori? Bueno, gauza da zehaztasun mailarekin jakin dezakegu, bai, pentsa dezakegu, batez ere, klaro, saldunetaz hitz egiten dutenean iturrek pentsatu behar dugu, hain zuzen ere, bazeukatela ekintza hauetan parte garrantzitsu bat, zaldia zeukatenek nekazal komunitate hauetan, eta beraz, lurraldearen zainketa eta vigila, zainketa lanak zaldiz gauzatu alzituztenak, eta hauek geroko asaltoetan edo kastrojerizeko modukoan seguro papel garrantzitsua izango zutela. Gero ere bai, ez ditut aipatu, baina Nafarroako Erriberako foruetan aipatzen dira ere bai alako kabalgadak edo alako erasoak, batez ere harrapakinarekin lotuta, eta zentzu horretan ulertu beharko genituzke alakoak, hau da, egongo litzateke zaintzalan bat eta alako mehatxu baten aurrean, deituko litzateke edo konbokatuko litzateke apellidoa eta nekazariek izango lukete ahalmen bat defentsa bat antolatzeko, eta ikusten dugu harriak, lantzak, ez dira espatak, baina lantzak edukitzea edo harrien bitartez defendatzea, hori bai gertagarria izango litzateke. Eta hori, batez ere, alako bereak edo hartzeko eta harrapakina hartzeko batez ere kabalgadetan pentsatu ditzakegu, klaro, ja,
beste antolaketa mailaz edo ezin dugu jakin, baina bai hori, batez ere jarduera defentsibo hori zainketa lanari lotuta, eta gero pues, ofentsiboagoa zenean pues, alako kabalgatak izango genituzke, pues, hori Kastorjerizen antzekoak, edo pues, hori foruetan ere bai aipatzen direnen antzekoak, harrapakina hartzeko, eta kasu horietan pues, hori abereak edo denan delakoak. Vale, beraz, hori zamalkadak, hori da zamalkadak, bai. Sakuratzeak, beraz, intentsitate basuko gerra bat, nola esan, ohikoa zen gerran antzekoa, baina txikiagoa. Bai, eta hori, eta tokiko esparruarekin, eta azken finean ikusten duzu moduan Kastrojerizeko esparrua zein izan zen, beraien eragin esparrua, zen oso, pues hori, inguruko, hau berez Kastrojerizeko alfoza da, edo Kastrojerizeko barrutiaren barnean ematen ziren ekintzak. Beraz, ez dugu pentsatu behar alako ekintza masiboak inondik inore ere, bai, baizik eta, alakoak eta berdin, hemen, badaki, hor manejan, infanzoiak aipatzen diren, agirak aipatzen dituen infanzoiak 13 dira. 13, 4 herriska hauetan. Orduan, pentsatu, zenbat indar mobilizatu zezaketen, oso txikia, aran txiki bat da, baina aran honetan mobilizaziorako zenbat pertsona mobilizatu ziren, 20, 30, alako zerbait, bai? Bai, eskala txikikoa noski, bai. Gero, bat ditut pare bat galdera, Jon Andoninak, ningo dut itzultzaile lana. Jon Andonik galdetu nahi du, bi galdera ditu. Azteko galdetu nahi du, hori komentatu duzula, basoaren kudeaketa eta baitare kontrol kolektibo hori, eta beraz galdera da, ea jakin dezakegun, ditugun iturriekin eta guzti hori, basoaren esplotazioa sorik bideratzen den autokontsumora, edo baitare, hau da, komunitate hauen autokontsumora, edo baitare ea ikusi dezakegun merkatura bideratzen den produkzioa. Hori izango dezake. Merkatura batez ere, hori adiez, Iruñara, Jakara edo bideratzen den produkzioa. Baditu testigantza batzuk, batez ere foruetan, non aipatzen diren, merkatura zuzenduriko bidaiak, batez ere aberen mugimenduarekin lotuta, zein beste basoarekin, beraz, aipatzen direnean lurralde, herrisken inguruan arbereak eramateko eskubidea, aipatzen da ere bai merkaturatzeko eskubidea. Orduan, pentsatu dezakegu ere bai, abelkuntzaren produkzioaren zati bat ere bai merkatura zuzenduta egongo zela. Eta oker ez banago, Iruñeko katedralaren agiri batek aipatzen du apezpikutzari ematen zaiola Iruñan sartzen ziren produktuen zerga batzuk, eta horien artean egurra aipatzen da. Orduan, hori zeharkakoa bada ere, pentsa dezakegu Iruña inguruko herrisketako egur produkzioaren gazati bat edo gutxienez edo, zuzendu zitekela lako hiri garrantzitsuera, baina hori oso testu inguru oso testigantza zeharkakoak dira. Baina, pentsa dezakegu ez egongo zela alakorik, nahiz eta garrantzitsuena autokontsumo izango litzateke. Eta bigarren galdera baita ere, nahiko mugatuta egon daiteke iturrien arabera, baina galdetzen du, ea badaukagun aztarna arkeologikorik edo behintzat ea daukagun testigantza dokumentalik, esaten diguna ea basotik eratorretako produktu manufakturatuenak, hau da, ea ikatzan testigantzak ditugun, bai iturri dokumentaletan edo arkeologian, ea zura landuta, hau da, olak edo alako zozer, edo, batez ere ea hori, edo zutabeak, landutako produktuak.
Arkeologia ezin dizut esan. Edo iturri dokumentaletan. Bai, arkeologia ezin dizutan seguro egongo direla, baina ez dakidan ezin naiz, ez naiz ausartuko ez esateraz, ez bada. Eta iturriratzeetan, claro, nik ez dut hori zehazki bilatu, baina egongo dira. Esate baterako, nik orain burura etorri zait, San Milan inguruan, herri baten mugaketa aipatzen denean, aipatzen da nik uste aizeola ez bestea urrola da. Mendiola? Mendiola bat, hori da. Aipatzen da mendiola bat. Vale. Ez bere galdera zen batez ea alako produktuen manufakturazio horrek gatazkak sortu zituen ez soilik basoaren esplotazioa baizik eta ea komunitate batek baso batetik beste komunitate bat baino gehiago ustiatzen zuen edo alako zozer eta horrekea gatazkak sortu zituen. Hombre, lotuta egon zitekeen, ez? Azken finean, hitz egiten ari gara baliabideen ustiaketaz, eta, klaro, ja zehazki baliabide horiei ematen zaien irteera edo irten bidea, pues, asko ere zailagoa da, baina, bueno, pentsa dezakegu alakoak egongo ziren, mendiolak, nik ez ditut bilatu zehazki, baina badakit baten aipamena dagoela iturrietan, eta, bueno, orokorrean, claro, batez ere, iturriek esaten digutena da batez ere hori abeltzaintzarekin loturiko gatazkak, eta basoei dagokionez, batez ere luberritzeei da, basoaren luberritzeari edo basoaren zuhiltzeari loturik. Hori dira batez ere gatazkeen inguruan hitz egiten denean, gatazka hauek zehazten dutenan zein den kausa edo, eta hori izaten dira bi horiek nagusiki. Egon zitezkela praktika horiek, seguro baietz, baina ez nuke esango, benetan gatazka hauen kausa nagusiak izatera irits zitezkeen. Ez nuke esango. Iritsiko zirenik. Bai. Eskerrik asko, Aitor, zure hitzaldiagatik. Eta nire galdera da, ea indarkeri kasu hauek ematen direnean, aurre negoziazioaren bat ematen den, ze pizkat ikusi dugu hor Castro Sajerizeko foruak, nolabait, permititu egiten duela horrelako ekintzak lehenengoak izatean, nolabaiteko gatazka bat dagoenean, ja direktamente ematen du lehenengo aukera violentzia dela edo indarkeria dela. Baina nolabaiteko aurre negoziazio bat dago, edo ze paper dauka negoziazioak lur komunalen inguruko gatazka hauetan, nolabaiteko erdibide batera heltzen dira, ikusi dugu badibidez bai kondeak eta mojeak nolabaiteko negoziazio bat egiten duten, biztanleekin eta bar, baina kasu hauetan, esan dezakegu egoera horizontal, komilen artean baten inguruan, negoziazioa baita ematen dira, edo nolako papera dute gatazka hauetan. Mi esker galdera ona da, bi gauza lehenengoa, orokorrean hitz egin da, Castro Sajerizeko akaso berezia da ere, baina orokorrean hitz egin da, pentsatu beharra daukagu noski violentzia ez zela nolabait izango lehendabiziko irten bidea, bai? Azken finean, horrek violentziaren garrantzia azpimarratzak badauka kontrapartida bat, eta hori da pentsatzea dena guztiak violentoak zirela eta guztiek indarkerira jotzen zutela beti, baina inondik inora ere, esan dut hasieran antropologiak azpimarratzen duela gizarte tradizionaletan violentziak paper garrantzitsua daukala, baina azken fidean muturreko baliabide bat bada. Azken finean aurretiaz, zuk esan duzun moduan, negoziazioak daude, akordioak bilatzen dira, eta horietara iritsi ezin denean violentziara jotzen da. Eta hori gizarte tradizional guztietan ematen da, azken finean, inorri ez baldin bada beste harreman hori vertikalagoak ematen direlako, eta horretan ez nahi sartuko hemen, oso komplexua da, baina
harremanak horizontalagoak baldin badira, azken finean inorri zaio interesatzen elkar jotzea eta elkar erailtzea, baizik eta beti poseatuko dira horiek bideratzen, claro. Gero gertatzen da lurraren kontrol harremanak tartean sartzen direnean, eta esandakoa, ez bakarrik bizirauteko garrantzitsuak diren baliabideen ustiaketa, eta azken finean hori beharrezkoak direnak pertsona hauen garai hauetako familientzako beraien biziraupenerako, baizik eta baita ere lurraren gainean sartzen den kontrola, bai? Eta hori noski ematen da lehenik eta behin negoziazioaren bitartez, baina baita ere indar harremanen bitartez, eta indar harremanak lurraren gainean proiektatzen direnean, violentzia izango litzateke irten bide edo bide bat edo hori gauzatzeko, baina azken finean hori muturrekoa, baina ez pentsatu behar duguna beti horretara joko lukete, bai? Azken finean animaliak ere bai hitzearena edo animaliak konfiskatzearena izango litzateke ere bai bide bat hori saiesteko, bai? Gero negoziazioak egon zitezkeen, gero berreskuratzeko, azken finean hor badago batez ere lurren ustiaketari dago, lurren gaineko eskubideen inguruko gatazka bat, orduan, hori, animali horiek konfiskatzea izango litzateke bide bat ere bai, fortzatzeko ere bai negoziazioa. Gero, beste gauzat izango litzateke horren ostean sortu halko ziren gatazkak. Eta gero bestetik Castrojerizeko kasua. Castrojerizeko kasua esan dugun bezala berezia da, iturriak berak badauka bere zentzu oso berezia, eta azken finean badago ere bai zeharkatuta bertako biztanleriaren nolabait diskurtsoaren adierazpena da, eta oso lotuta dago Castrojerizetik azpimarratu nahi den inguruko biztanleen gaineko menderakuntzarekin, bai? Eta horregatik aipatzen da, ez, nola joaten gara eta herriska hauek suntsitzen ditugu, baina ez dugu pentsatu behar ere bai hori horrela beti izango zenik, bai? Gatazka horiek egongo ziren, ez nahi esaten dokumentuak gezurra esaten ari duenik, baizik eta oso lotuta ere bai badago Castrojerizen puntu zentral honetatik bideratu egin nahi den inguruko herrisken menderakuntzarekin, bai? Azken galdera bat daukat hemen Jonandonina, berezitzaile lanak ingoitutu herriz. Jonandonik komentatu du hori, supersalutako gatazken artean badela hori, jaun edo erakundeen arteko, jaun edo erakundeak alde batetik eta komunitateko beste alde batetik, edo komunitateen arteko gatazka baita ere, eta bere galdera da zentzu horretan, ea komunitate bakar batean ea barne gatazkak antzeman izan dituzun. Eta osokideen arteko gatazkaren bat, edo soilik komunitateen arteko. Oso ideia, oso galdera hona da, ze iturriek nagusiki hitz egiten digutenean halako gatazkak badira hori. Herriska bakoitzak eta komunitate bakoitzak funtzionatzen du osotasun bat bezala, eta bere aurka edo besteak daude beste osotasun bat bezala, bai? Eta oso gutxitan barneko, komunitate intraviolentziari buruzko informazioa daukagu. Badaude beste gauza, beste testigantza oso puntual batzuk, esate baterako badago gatazka bat San Milaneko monastegiaren eta bere ondoko herriska baten inguruan, non esaten da monjek eramaten dituztela bere abereak ondoko mendietara, eta herriska hauetakoak etortzen dira eta bertatik kanporatzen dituzte. Eta gero esaten da, hau egitearen ostean, Kristo bat sortu zen eta erregeak parte hartu behar izan zuen. Hauza da, azkenean esaten da, bai, bertakoen artean istilu bat edo sortu zela eta batzuk ere bai monastegiaren alde jarri zirela, beste batzuk ez. Osa nahi dut, nahiz hau ere bai oso mediatizatuta dago, oso balintzatuta dago monastegitik sortzen den kontakizunarekin, pentsatu beharra daukagu ere bai alakoak existituko zirela, nahiz eta iturriek oso gutxitan hitz egiten dizkiguten hauei buruz, eta noski egongo ziren alakoak, eta esate baterako Castrojerizeko foruak ere bai aipatzen du
kasu bat zeinetan, gertakari bat zeinetan, bertako zaldunek bertan bizi ziren juduen aurkako altxamendu bat egin zuten. Claro, bereziagoa da, ze badira juduak, beraz gutxiengo badira, ez dira inbeste komunitatearen kideak, baina baita ere nolabait violentzia intrakomunitario horretatik gertuago egongo litzateke. Baina esandakoa oso testigantza gutxi ditugu, baina baditugu, eta horrek esaten dugu, erakusten dugu existuko zirela, baita ere, bai? Baina hori gehienetan esaten dira arriska hauetakoak beste arriska baten aurka ditugunean, bai. Bale, eskerrik asko. Zuei. Nik dut hemen utzi dezakegura eta eskerrik asko emandako hitzaldi arren. Emateran. Mi esker zuei.